Arratsaldeon, Eusko Jaurlaritzako bozeramaile, Kultura, Kirol eta Hizkuntza Politika Sailburu Bingen Zupiria jauna, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura, Lankidetza, Gazteria eta Kirol Diputatua Maria Jose Tellería anderea, Gobernuko ordezkari ordea Guillermo Etxenike jauna, Hezkuntza Saileko delegatua Gipuzkoan Amaia Urzelai anderea, Arrasate Herriko Alkate Mario Barretxen anderea, gainerako udal ordezkari, enpresari, irakasle eta herritarroi, ongi etorriak danok Juan Arzamendi musika etxearen aurkezpen ekitaldira. Arrasateko herriak, betidanik eduki dau oso eraikin honekin eduki dau beti harrera eta lotura oso ondia, aprendizez eraikinakin. Union Zerrajerak 1989 urtean bertan sortu zuen aprendizez eskola. Zertarako aprendizez eskola hau? Bertako langileen semeek, bertan formazio teknikoa jasotzeko. Baina Zerrajerak kulturari ere garrantzia handia ematen zion. Eta kontzertu eta ekitaldi kultural ezberdinak antolatzen ziren. Bai, eraikin hontan aprendizezen eta baita ondoko eraikinean ere, orduko erlojuaren eraikinean. Hoietako bat adibidez, 1958 urtean, Albina Mainabeitiak, Arrasateko biolin jole oso famatuak, eskaini zuena Madrideko Ganbara Orkestarekin Ataulfo Argentaren zuzendaritzapean. Eta honegatik, beti izan da ere, aprendizezek eukiduela eta Zerrajerak ere bai, lotura oso ondia, bai hezkuntzarekin, baina baita kulturarekin ere. Eta hau, binomio hau, hemendik aurrera ere, etorkizunean bermatuta dago, ze eraikin hau konpartituko dugu, bai Arrasate musikalek, eskola moduan, eta baita Goiko Balua bezbatzak Arrasateko eragile moduan. Arrasate musikali dagokionez, 1972 urtean sortzen da Metalurgika Zerrajeran, ondoko eraikin baten, erreka bestaldean dagoen eraikin baten. Eskolak hain arrakasta handia eduki zuen, handik 2 urtetara, 74 urtean, leku aldatzea derrigorrezkoa izan zala. Orduan, etorri zen metalurgikatik kokatzera aprendizez eraikin ontara. Honez ez suposatu zuen eskolantzat? Askunde oso ondia. Ze eraikin hau prestatuta zegoen, bai gela gehiagorekin, gela ondiagoekin, orkesta baten ensaioak egiteko moduan, eta, esan behar da, orkesta esan dudanez, Juan Arzamendiren ikurra horra agertzen da, Juan Arzamendik sortu zuen orkesta, bai, Arrasate musikaleko orkesta, eta esan behar da, izan zala orkesta oso maila handia lortu zuena, kontzertu asko eman zituelako bai Euskal Herrian, bai Estatu mailan eta baita Europa aldean ere. Gero, arazo estutula batzuk etorri ziren, eraikinean, eta 2007-tik 2023 bitartean, Arrasate musikal kokatzen da Monterron jauregian. Eta 16 urte honen ondoren, gatoz berriz ere, gure etxera zein dugun. Orduan, Arrasate musikalen 50. urteurrena ospatzeko, opari benetan ederra daukagu, gelditu da eskola bat lehen mailakoa. Sarrera txiki honen ondoren, hitza emongotzat Maria Ubarretxen Arrasateko alkate andereari. Txalo bat, mesedez. Batzaldeon danoi eta atzaldeon, bertaratu zarien agintari guztixei, ez noia berriz aipatzera igorrek aipatu ditu bebai, noski Arrasateko musikaleko lagun, bazkide, irakasle, langile guztiei, Goiko Balua bezbatzari, hemen zazien kulturtaldiei, lagun guztixei, herritarrei, guretzako oso egun berezisa da gaur atzaldekua eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta interbentzio motz-motz hau, prometitzen dutzuet oso motza izango dela, eskerrak emateko baliatu nahiko nuke. Lehenik eta behin, proiektu honen atzean eta urte guzti hauetan lanean ibili diren udal langile eta politikariei. Baitxabe, Arrasate Zientzia Elkarteari. Gure herriko ondarea den Union Zerrajerakoa zen aprendizez eraikin honen, elementu originalen guardia eta kustodia egiteagatik. Batez be aprendizezen letrak eta kanpoan daukagun santu horren eskultura hori. Eskerrik asko Baitxabe Bingen, udalak eraikinaren jabetza berreskuratzeko
Eusko Jaurlaritzak izan duen jarrera irekiagatik, jakin badakizuelako eraikin hau esprirena zela, eta momentu honetan jada udalaren jabetzakoa da eta berriro be gure ondarea den eraikin publikoa berreskuratu genuelako. Eta baita be, gainontzeko proiektuan finantzaketa izan duzuen instituzioei, batez ere finantzaketan laguntza izan dugulako zuen laguntza, eta hori be oso garrantzitsua izan dalako. Eta noski, bai Goiko Baluri eta bai Arrasate Musikalei. Bihotz eskerrik asko, ibilbide guzti honetan zuen laguntza izan dugulako. Ibilbidea oso luzea izan da. Gure herriak musikan duen tradizio eta maitasuna aintzat hartuta eta Arrasate Musikalek bere egoitzara bueltatu behar zuela benetan sinistuta gauzatu da proiektu hau. Herriarekin eta herriarentzat egindako proiektua izan da. Eta herritarrek erabaki zuten prozesu parte hartzaile baten baitzan bebai, eraikin honi jartzea Joan Artzamendi musika etxea eraikina. Joan Artzamendi izan da bebai Arrasateko musikan historian pisu handia izan duen gizona, eta musikarekiko zaletasun eta maitasun handiko pertsona. Hemendik bebai, besarkada handi bat, gaur gure artean zaudeten Artzamendi familia guztiari. Proiektu honek, bide honean, denok ezagutzen ditugun, zailtasunak izan ditu. Baina tunaleren bukaeran badago argia, eta bihotza une oro prozesuan jarritxa, eta bukaeran izango zenaren esperantza eta sinismenarekin jarraitu da tinko aurrera. Zailtasunak zailtasun, soluzioak beti bilatuz. Arrasatearra garelako, ez garelako kikiltzen, eta zerbaitetan sinisten baldin badugu, horrekin egiten dugulako aurrera, beti aurrera. Eta hemen gaude, honaino iritsi gara, herriak berreskuratu du berea zen ondare industriala, artistek eta musikariek euren etxea, herritarrek kulturaren taupada eta sormenak bere espazioa. Herri honetan artista eta musikari ederrak hazten, hezten eta handitzen ikusi ditugulako eta etorkizunean ere hemen ikusiko ditugulako. Kultur zaletasun handiko herritarrak gara mondrautarrak eta jarraituko dugu izaten. Eskerrik asko danoi eta disfrutatu ezazue zuen etxea. Joan Artzamendi musika etxea. Eskerrik asko. Bueno, orain, musika eskola baten gaudenez, musika entzungo, ezta? Orduan, eukiko dugu aukera, entzuteko musikarekin lotutako 3 disiplina. Izango da bat musika instrumentala, beste bat musika korala, eta beste bat dantza. Orduan, hasteko daukagu gurekin, Arrasate Musikaleko soka laukotea, piano laguntzailearekin, eta eskainiko diguten obra izango da Joan Artzamendiren Agur Maria. Txalo bat eurentzat.
Edarra benetan, ezta? Ba, sokasko instrumentuen ondoren, haize metalesko instrumentuak entzungo ditugu. Hortarako daukagu gurekin Arrasate musikaleko metal boskotea, txalo bat eurentzat. Eta eskainiko dituzte 3 obra. Henry Purcellen trumpet voluntari, Peter Warlocken bass dance eta Tilman Susatoren moretans. Aurrera.
Zue, oholtza garbi gelditu dala, eta hau da, oin dantzarien txanda dalako. Lehenik, Maren Tena eta Maren Garaik jalsei abestia dantzatuko digute, eta ondoren, Lia Madina, Nora Bengoa, June Okariz eta Lorea Larrañagak Another Love abestia dantzatuko dabe. Aurrera, txaloa denontzat. Venga, animo.
you somewhere, so you know I care. But it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Kuriosidade moduan, esangot, Arrasate musikal guztitik, dantza dala ikasle gehien dauzkana. Ia 60, neskatia da, bizte, lehen mutil bat basabilen, baina lagin zan, baina, bueno, 60, asko dien, edo esatia dantza badaola errotuta herrixan bebai. Bueno, ba aurrez esan moduan, eta ja bukatze aldera goiaz, musikaren 3 disiplinak entzuteko aukera, eta ikusteko aukera izango du gaur. Eta azkena gelditzen da, ezta? Musika korala. Orduan, gurekin dauzko Goiko Balu abesbatza eta Arrasateko Gazte abesbatza, beti ere piano laguntzaileekin, eta hasteko Goiko Balu abesbatzak eskainiko digu Segalariak obra. Jarraian, Arrasateko Gazte abesbatzak mundua biltzen duen oihartzuna eskainiko du, eta azkenik bi taldeek elkarlanean Music Change the World abestia abestuko dute. Zuzendariak Iñaki Maidagan eta Txomin Maidagan. Aurrera, txalo bat!
Segalariak bidean datoz umoreane, torzako lare zabalan lantzeko asmo. Leian jakingo dugu, txapelduta gaude, lau kuadrilla dena zain gaude, noiz hasiko den. Segalariak bidean datoz umoreane, torzako lare zabalan lantzeko asmo. Leian jakingo dugu, txapelduta gaude, lau kuadrilla dena zain gaude, noiz hasiko den. Zerapikatu egin dituzte, ari zorrotzen, laserriateko belartan, ondo jaso ditezen. Zerapikatu egin dituzte, ari zorrotzen, laserriateko belartan, ondo jaso ditezen. Segalariak bidean datoz umoreane, garrosako lare zabalan lantzeko asmoa. Tako leiak jakingo dugu, txapelduna gaude, lagun kuadrilla dena zain gaude, noiz hasiko den. Lagun kuadrilla dena zain gaude, noiz hasiko den. Anelokriken trisoinu aira, dantzaren peina aira, jakingo da osatzea, tako leiak jakingo dugu, txapelduna gaude, lagun kuadrilla dena zain gaude, noiz hasiko den. Lagun kuadrilla dena zain gaude. Donde se la fiesta ahora ya seguimos.
Eta honekin, helduga ekitaldi honen amaierara, mesedez, parte hartzaile danok, etorri holtza gainera, txaloa parte hartu duen danentzat. Argazki erraldoia, atxera gure danok hemen. Eta hemendik urten dakuan, gogoratu, Euskaldun on moduan, ez da Euskaldun onak garen ez danok, kanpoan jateko eta edateko nahi beste egongo da, bale? Eta gure arteko tertuliak eta hitzeko. Eskerrik asko etortzearren eta hurrengo arte.